Ez diot ezer eskatuko 2019ari. Espada askatzea, goizean jeiki orduko mugikorreko aplikazio guztiak errepasatzeko ohitura inozotik. Eta gozaltzean bakarrik pentsatzea. Entretenitu gabe periodiko, blog, edo zereal kaxen atzealdeko promozioak irakurtzen. Eta bai, disfrutatzea komunean kontzientzia osoarekin. Denbora galdu dezakedala ikastea. Eta disfrutatzea horrekin. Adibidez, disfrutatzea Donostian turista japoniarrak kontemplatzen. Funtsean, denbora galdu alde jartzea. Ez diot ezer eskatuko ez 2019ari. Egun hauetan nik ez dut behintzat gehiegi disfrutatzen erregaloak egin eta jasotzearekin. Konturatu nintzenetik ni naizela nire buruari oparirik ederrena egin diezaiokeena. Adibidez, kontzientzia osoarekin janaz, amamak ostegunero ekartzen dizkigun albondigak. Distrakziorik gabe, arreta une oro enfokatuta. Kontzientzia osoa izanez, daukadanarekin eta naizenarekin. 2019 on guztioi.